Txu San Mamesera sartuten zara eta han ikusten dan magia, eh? Alde batetik zalegue, osea, atletitakon zaleguek horrepakarria eske merezi du dago atletikeko izetie. Arek babestuten dago moduen taldie. Beste euskal taldien baimenagaz esan behar dut, niretzako, eh? Benetan euskal zena erakusten daurat ordezkatzen dauen taldi atleti dala. Bai. Bai, bertokuek asko katzen dugulako, ez dakit, batasun bat, elkartasun bat sortzen dalako horre guzti horren inguruan, disfrutau asko, bueno, zeuen aldeti papurtzu ez bai, pini biharko zuie, bai, badakizue, guan egongo gara la zeuek babestuten, indar guzti emoten zeueri, eta egin orain arte egin dozuena, ba, ondo jokatu, batuta egon, ze hori da zuen niretzako sekreturik onena, batuta egotea, eta baze bez animo disfrute hori egune guarrengo gara, eta bueno, irebazten badun, ja hori bigarren kapitulu izango da, ja pentsaku zer egin, zuek bitartian, disfruta, ondo jokatu, aldan aurri zen, eta aurrera, eta mozitzu bat abetik.